Txantak era ospakizun bat da neguan eskatzen dena. Baserriz ibiltzen da matilakin lurra jotzen, lurra esnatu nahian bezala eta janaria eskatzen. Ardiak ditunari gazta eskatzen. Zagarrak ditunari zagar doa. Bertsolaritzan ikasi dugu ohiturara zirikatzea jendeari orduan zirikatu ditugu 4. maila, 6. maila, irakasleak eta zuzendariari. Gela honetan alzer gehiegi, eta langileak gutxi. Alzerrak hasi lanean eta langileak erakutsi. Irakasleok hona zatozte, kafea lasai hartzera. Hemen zaudete egun osoa eta trankizu aztetxera. Zuek zarete handienak eta zera nahi dugu eskatu. Gure etxeko lan guztiak behar dituzu eta burutu. Dios te salve, ongi etorri, gabonartua diena. Legearekin kumpli dezagun Santa Ageda bezpera. Zuzendaria eskatzen dugu hartzeko hemen zinema. Ikastolan leku asko dago, eta zea izango problema. Horrek egin dugu zinema non jarri.